Nafarroko Berdintasun Institutoa eta Foruzaingoa elkarlanean ari dira emakumeen aurkako indarkeriaren aurrean arreta eta babesa eskaintzeko. 3 erregen mailan bilatzen ari ziren mendizalearen gorpua aurkitu dute. Kultura Departamentoak memoria kolektiboa zaintzeko Nafarroko konfinamenduaren artxiboa proiektua garatu du. Gazteen artean alokairuaren aukera 48% igo da eta foru gobernuak gazteriaren kontseiluarekin etxebizitzaren arloan dituen babes neurriak partekatu ditu. Bizitzaren garestitza gelditu lelopean mobilizazioak deitu du Kontseilu Sozialista Iruñerriak. Labriteko ardaz iraunkorraren lehen zatia bizikleta zirkulazioari irekita dago. Ekainaren 30an amaituko da Iruñako berso paperak lehiaketaren 3. ediziora lanak aurkezteko epea. Herritarrekiko harremanetako departamentoak eta Navarro Biloslada 2. Hezkuntza Institutoak Mis Amigos de Entonces antzeslana martxoaren 27ko programatu dute baluarten. Mistoen eraikinean egonen da ikusgai gaurtik aintzinera estendal erakusketa eskultura klasikoaren lanen edertasunaren berrinterpretazio bat arte grafikoetatik. Iruñan egin dute korrikaren aurkezpen soziala Nafarroko Antzerki Eskolan. Baztan bailarako 13 kantarik kantu mintegian ikasitakoarekin kantaldia eskainiko dute datorren asteazkenean martxoko 23an Elizondon Arizkunenea kulturetxean. Reforzado esfuerzos, presupuestos y acciones. Prentsaurreko bat eginda Foruzaingoak eta Nafarroko Berdintasunerako Institutuak emakumeen aurkako indarkeriaren biktimak babestu, artatu eta zaintzeko elkarrekin egindako lana aurkezteko. Bertan, parte hartu dute Eba Isturiz, Nafarroko Berdintasun Institutuko zuzendari kudeatzaileak Eduardo Sainz de Murieta, Foruzaingoko ikerketa kriminaleko arloko buruak eta Kristine Eseberri, Foruzaingoko laguntza brigadako ikuskatzaileak. Prentsaurrekoan zehar emakumeen aurkako indarkeriari aurre egiteko eta biktimak eta haien seme-alabak babesteko eta haiei laguntza emateko, Nafarroko gobernuaren barruan egindako lan koordinatuaren eta disiplina anitzekoaren berri eman dute. Isturiz zuzendari kudeatzaileak gogoratu du arreta sistema oso bat dagoela eta hainbat mekanismo eta tresna aktibatzen direla indarkeria matxistaren kasuaren berri izaten den une berean. Emakumeen aurkako indarkeriaren aurreko koordinaziorako erakunde arteko 3. akordioaren helburua da erakunde artean ahalik eta koordinazio eta lankidetza handi eta onena lortzea emakumeen aurkako indarkeria jorratzerakoan. Arreta kalitatezkoa izan dadin osasun arloan, hezkuntzan, arlo sozialean, polizialean, juridikoan eta judizialean. Era berean Isturizek laguntza mezu bat bidali die edozein indarkeri mota jasaten ari diren emakumei. Beste aldean gaude zuei laguntzeko esan du. Zerbitzuei eta baliobidei buruzko informazioa baliagarria eskura daiteke Nafarroko Berdintasun Institutuko web orrialdean. Berzetik Sainz de Murieta kezkatuta agertu da Nafarroko gaztek emakumeenganako dituzten jokabideen inguruan, erlazionatzeko moduari eta emakumeen aurkako indarkeriarekiko duten pertzepzioari dagokionean. Ezin dugu ulertu 21. mendebetean, genero desberdintasunen gainean, sensibilizatuta ez dauden gazteak edo asmakizun ideologiko bat dela uste dutenak oraindik ere nola egon daitezkeen adierazi du. Eseberri ikuskatzaileak azaldu du Foruzaingoak esku hartzen duela genero indarkeriaren kasua detektatzen eta behin arriskoa minimizatuta gure lehentasuna biktima eta haren seme-alabei arreta espezializatua eta kalitatezkoa eskaintzea dela esan du. Lehen une horretan biktimak entzutea, ulertua izatea eta guk konfiantza eta laguntza ematea behar du aipatu du. 2021an talde horiek 1085 emakume eta haien 78 seme-alaba hartatu dituzte. Horietatik 126 larrialdietako zentroetara bideratu dira, 11 harrera etxeetara eta 7 egoitza pisutara haien seme-alabekin batera. Guztira 135 adin txikiko. 2020an baino 8,8 emakume gehiago izan dira. Poliziak erregistratutako salaketei dagokionean 2021an 1629 salaketa izan dira, hau da, aintzineko urtean baino 5,81 gehiago. Egunean 4 baino gehiago izan dira eta hilabetean 135 inguru. Horietan emakumeen aurkako era askotako indarkeria jasotzen da.
fisikoa, psikologikoa, sexuala edota ekonomikoa. 2021ko kopuru osotik emakumeen aurkako indarkeriaren 677 salaketa jaso zituen Foruzaingoak. De ahí que desde el Instituto mantenemos un trabajo coordinado de manera permanente con la Policía Foral para asegurar y acompañar a las mujeres que finalmente se deciden a adoptar por esta opción de la denuncia. 3 erregen mailan bilatzen ari ziren mendizalearen gorpua aurkitu dute. Navaskozeko parkeko suhiltzaileak aurkitu dute gorpua eta baliteke heriotza, nekeak eta hipotermiak eragin izana. Navaskozeko parkeko suhiltzaileak aurkitu dute 3 kaldera. Asteartetik desagertuta zegoen 3 erregen mailaren mendiaren inguruan bilatzen ari ziren mendizalearen gorpua Pirineotan. Gorpua Ukerdi mendiaren iparraldean aurkitu dute 3 erregen mailaren eta Larrako mendigunearen artean, Belagoako haranaren goialdean. Nafarroko suhiltzaileek zerbitzuko erreskate teknikoko taldeko kidek Gasteizko 40 urteko mendizale desagertuaren aztarnak aurkitu zituzten. Dirudienez, mendizalearen heriotza etzen amiltze baten ondorio, desnibel handirik gabeko eta oskarbi zegoen inguru batean zegoelako, hori dela eta, lainoaren eta eguraldi txarraren ondorioz nora ezean ibil izanaren hipotesia dago, bai eta haitzearen edo hipotermiaren ondorioz hil izanaren hipotesia ere. Eguraldi txarra dela eta helikopteroak ezin izan du gorpua Nafarroko Auzitegi Medikuntzako Institutura eraman autopsia egin diezaioten, eta ez da komeni ohatilan eramatea izan ere 3 ordu baino gehiago beharko lirateke elurtutako eta orografia oso zaileko lur batean barna. Gorpua aurkitu duten lekuan dago bihar helikopteroan eraman alizateko zain. Navaskozeko suhiltzailez gain Kordobillako parkeko eta erreskate teknikoko taldeko kidek parte hartu dute bilaketa lanetan. Guardia Zibilaren Grein taldeko agentek 3 erregen maitik gertu dagoen eremua arakatu dute. Kultura eta Kirol Departamentuak Nafarroko Errege Artxibo Orokorreko ekitaldi aretoan aurkeztu du Nafarroko konfinamenduaren artxiboa kapsula bat denboran proiektua. Ekimen honek Nafarroko Unibertsitate Publikoaren laguntza du proiektuaren zati handi batean alderdi soziologikoan hain zuzen ere bizi historiak eta konfinamendu aldian protagonismo nabarmena izan duten personen aniztasunari buruzko jarduera dokumentatzeko ekimenaren antolatzailek adierazi dutenez. Proiektua ikus-entzunezko grabazioen diseinuan eta gainbegiratzean laburpen bideo baten gidoian eta inkesten prestaketetan oinarritzen da. Martxoren 14ko alarma egoeraren deklarazioaren eta 2020ko ekainaren 21ko deseskalatze fasean amaieraren ondoren sortutako egoeran hor oinarritua, baita epe labur eta ertainean izango duen proiekzioan eta ondorioetan ere. Lan horren emaitza izango da urten udazkenaren hasieran ikus-entzunezko multzo bat aurkeztea. Esparru ezberdinetako persona garrantzitsuen 50 lekukotzat osatua, dagokion bideo laburpenarekin eta lurralde izaera nabarmeneko biztanleria lagin esanguratsu bati buruz egindako inkesta baten emaitzekin eta zientzia edapenerako jardunaldi batzuekin osatuko duena. Aldi berean, denboraren kapsula bat sortuko da, bertan sare sozialetatik bildutako bideoak gordeko dira. Arte eszenikoetako edo musikako erakunde eta enpresek zabaldutako ikus-entzunezko dokumentuak, bi sektoretako elkarte eta profesionalen dokumentazio grafikoa eta ikus-entzunezkoa edo kulturako zuzendaritza nagusiak eskinitako ikus-entzunezko materialak. Salerosketaren aurrean etxe bizitza eskuratzeko bide gisa alokairua aukeratzen duten gazteen kopurua areagotu egin da Foru Erkidegoan azken 2 urteetan. Eta modu independentean bizi direnen guztizkoaren 48% da dagoeneko. Etxe bizitza jabetzan eskuratzea gero eta gutxiago baloratzen dute emantzipatutako gazteek eta 29% murriztu da. Gainerako, 12% berriz lagatako etxe bizitza batean bizi da normalean senideena. Hoiek dira Nafarroko Foru Komunitatean Nafarroko Gazteriaren Institutuak eginiko Gazteriaren 3. edizioko emantzipazioaren galdeketa ekimenak eman dituen datu ezberdinak zeinetan landu diren hainbat alderdi esaterako egoitza emantzipazioa eta dagokion etxe bizitzaren ezaugarriak,
Lan mundurako txertatzea, persona gazten ikasketa maila eta egoera sozioekonomikoa edo haien emantzipazioa erraistera bideratutako laguntza publikoen ezagutza maila eta inpaktua. Nafarroko Institutuko zuzendari gerentea eta Foru Gobernuko etxebizitzako zuzendari nagusia diren Carlos Amatrianek eta Eneko Larrartek ospatu dute topaketa bat duela gutxi hautatu den Nafarroko Gazteriaren Kontseiluko Guillermo Bergantinos lehendakariarekin, helburu izanik galdeketa honen datu ezberdinak eta exekutiboak aktibatu den persona gaztengana zuzendutako alokairu etxebizitzarako babes neurriak kontrastatzea edo arlo honetan gazteria ordezkatzen duen organoaren ekarpenak eta proposamena jasotzea. Horren harira Eneko Larrartek jakinarazi dio Gazteriaren Kontseiluari zentzu horretan gobernuak duen konpromisoa persona gazteentzat. Social Housing Nafarroko alokairu planaren sustapen publikoari dagozkion etxebizitzen 50% gutxienez. Amaitutako edo garatzeko bidean dauden 500 baino gehiago eta bigarren fase baterako proiektatutako beste hainbertze erreserbatzeko eta landa ingurunean etxebizitza eskuratzeko errenta maila jakin batzuk dituzten gazteentzat laguntzak aktibatzeko. Larunbat honetan martxoak 19 manifestatzeko deia egiten du Kontseilu Sozialistak Iruñerrian bizitzaren garestitzea salatzeko. Mobilizazio arratsaldeko 6etan abiatuko da Iruñeko Sarasate pasealekutik. Urrengo komunikatua zabaldu dute. Martxoaren 19 arratsalderako mobilizazioak deitu ditugu Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan bizitzaren garestitzea gelditu lelopean. Mobilizazio hauetan argindarraren, gasaren, elikagaien edota gasolinaren prezioaren gorakada salatu nahi ditugu. Krisialdi ekonomiko eta soziala iraunkorra ari da izaten, azken 2 urteetako pandemiaren testuinguruan normalizatu egin dira osasun hondamendia eta oinarrizko eskubideen urraketak. Orain itxura batean, pandemia bigarren plano batera pasatzen ari den honetan, mundu mailako agintariek gerra batean sartu gaituzte. Jakina den bezala, gerraren gastuak herritar xumeok ordainduko ditugu, alde batekoek zein bestekoek. Gerra azken urteetan areagotzen ari zen pobrezia eta eskasia handitzera etorri da, eta oinarrizko produktuen prezioak biderkatzen ari da. Esan gabe, doa gastu gehigarri hoien zama langile klasearen gain eroriko dela. Batzuk gerrarekin euren poltsikoak betetzen ari diren bitartean besteok ezin dugu hilabete bukaerara iritsi. Egoera honen aurrean mobilizatzea eta antolatzea baino ez zaigu geratzen. Eta bide horretan bakoitzak bere aletxoa jartzea. Jada agerikoa da politikari profesionalak, instituzio burgesak eta bankari zein enpresari handiak arazoaren parte direla. Horren bestez geure kabuz egitea baino ez zaigu geratzen. Larunbateko mobilizazioetan parte hartzera deitzen zaituztegu. Mugimendu sozialistaren garapena bizi izan dugu azken urteotan. Labriteko Ardaz iraunkor berriak lehen zatia estrenatuko du. Iruñeko udalak 300 metroko tarte berri bat ireki du hortzegun honetan Magdalena kalearen bidez Alemanes pasealekutik igarotzen den bizikleta azpiegitura. Txantrea hegoaldeko urbanizazio berriko bidera sartzeko biribilguneraino lotzen duena. 2 noranzko erreia da, 3 metro terdiko zabalerakoa eta zirkulazio erreiaren eskuineko ertzetik doa, hiriaren erdialderako noranzkoan. Obrak aprobetxatu dira gainera bidegorriaren ondoko espaloia hobetzeko, bere zabalera handitu da eta zoladura aldatu da. Espaloiaren eta bidegorriaren arteko mugan zoru jarriz, garduketa hoien ondorioz trafiko ere baretu egin da, Magdalena kaleko ibilgailuen zirkulazio erreien zabalera murriztu egin baita. Labriteko Ardaz jasangarriko obreka aintzinera jarraituko dute eta udako hilabetetan amaitzea aurreikusten da. Egiten ari diren lanen aurrekontua 1.182.000 eurokoa da. Iruñeko udalak eta Nafarroko Bersozale elkarteak Iruñeko berso paper lehiaketaren 3. edizio antolatu dute eta lanak aurkezteko epea ekainaren 30 arte dago zabalik. Lanek gai eta neurri librea izanen dute, euskeraz idatziak izan behar dute, jatorrizkoak eta argitaratu gabeak. Halaber, bersoen melodia zehaztu beharko da eta lanek oinarrizko kalitate irizpideak bete beharko dituzte. Lanak bakarrik online aurkeztuko dira, webikoitza.irunakulturada.eusen edo webikoitza.pamplona.es webgunetan dagoen formularioen betez.
Lehiaketan Nafarroko egileek zein nafarrak ez diren baina foru komunitatean bizi diren persona orok parte hartzen ahalko dute. Deialdiaren oinarriek 3 kategoria ezartzen dituzte, egileen jaiotze datarekin lotuak eta lanentzako ezaugarri zehatz batzukin. A kategoria 2019an edo geroago jaiotakoei zuzentzen zaie eta gutxienez 2 berso eta gehienez 4 aurkeztu beharko dituzte. B kategoria 2005 eta 2008 bitarten biak barne jaiotakoei zuzentzen zaie eta 4 eta 8 berso arteko konposizioak hartzen ditu. Azkenik, C kategorian 2004 urtean edo lehenago jaiotakoei zuzendua lanek gutxienez 12 eta gehienez 16 berso izanen dituzte eta guztiek nolabaiteko batasuna osatua beharko dute. Epaimahaia Amaia Teletxeak, Joseba Beltzak eta Saio Alkaizak osatuko dute Nafarroko Bersozale Elkarteak hala proposatuta. Nafarroko Gobernuko herritarrekiko harremanetako departamentoak bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiak Navarro Biloslada, bigarren hezkuntza institutuarekin lankidetzan Baluarten Mis Amigos de Entonces antzezlana programatu du martxoaren 27 zazpiretan. Sarrera debalde da aretoa bete arte eta gonbidapenak txarteldegian jaso daitezke gaurtik aintzinera. 1978 geroztik Nafarroko Biloslada Institutuko eskola antzerki tailerrak 1000 nerabe baino gehiago ikusi ditu bere ekitaldi aretoan zirkulatzen. Eta nerabe hoiek urtez urte antzerki muntai bat eraikitzeko lanari ekin diote. Institutua bere 50. urteurrenaren ospakizunetan murgilduta dagoen ikasturte honetan, orduko nire lagunak Baluarteko agertokira egingo du salto. 1910ean Madrilen sortu zen ikasleen egoitzari omenaldi egiteko. Egoitza hori Espainiako modernizazio zientifiko eta hezitzailearen gune nagusietako bat izan zen, 1939 urtera arte. Obra bertako egoilarren bizitza zoragarrietan barneratuko da 24 ikasleren eskutik, Nafarroko aktore taldearen eta talde teknikoaren artean. Egoitza sortu gerra zibilarekin eten eta frankismoaren erbestean ezkutako egoeran geratu zen adiskidetasun baten bidez egindako ibilbidea da. Izugarrizko edertasunak ikusleengan eragin fisikoak izan ditzake, hori da behintzat Stendhal sindromeak deskribatzen duena. Artearen aurrean zorabioak eta taupadak edukitzearen erreakzio horri 19. mendeko egile frantziar ospetsuak eman zion izena. Zeinak Florentziako Gurutze Santuaren basilikara egindako bizitak eragin zion inpaktu fisikoa deskribatu baitzuen. Gonzalo Nicuesa artista kontzeptu hori eguneratu du Stendhal erakusketan, zeina gaurtik aintzinera ikusgai dago Ziudadelako mistoen eraikineko beheko solairuan maiatzaren batera arte. Egileak Javier Manzanos Iruñeko udaleko arte plastikoetako teknikariakin batera erakusketa aurkeztu du. Neurri ezberdinetako eskultura klasikoen 70 bersio grafiko inguru. Greziar klasizismoarekin hasi eta Michelangeloren David errezanezentista arte. Nicuesa egun marrazketako irakaslea da, Iruñako eta Korellako arte eta goi mailako diseinu eskoletan eta Italian Erasmusean egon zenean, David eskulturak xok emozionala eragin ziola gogora ekarri du. Hortik dator erakusketaren izena. Iruñan eginda korrikaren aurkezpen soziala Nafarroko Antzerki Eskolan. Bertan izan dira Itziber Balantzategi Akaren Artekaritza Kontseiluko presidentea eta Asier Amundo 22. korrikaren arduraduna erakunde eta gizarte eragiletako ordezkariekin lagundutak. Korrika martxoaren 31an hasiko da Amurriotik eta apirilaren 2an Iruñara iritsiko da sakanatik pasa ondoren. Hurrengo egunak Nafarroa goiti bera zeharkatuko ditu korrikak eta apirilaren 10an Donostian amaituko da.
ikastaro honetan saiatzen naiz kantari bakoitzari erakusten edo ohartarazten berak zerbait erraiten duena norbaiti. Erraten du. Kantatzea da erraitea, niretako, ez da denendako hola, baina ni letra gustatzen zait eta iruditzen zait importantea dela zerbait erraitea, norbaiti. Baztan bailarako hainbat kantari kantu herrikoiak barnetik ikastaroan parte hartu dute. Thierry Bizkariren zuzendaritzapean. Kantaldi bat eginen dute ikasitakoa publikori erakusteko. Hau martxoaren 23an izanen da, hau da datorren asteazkenean arratsaldeko 7 Arizkunenea kulturetxean. Thierry ikastaro zuzentzailea eta Lierni gaztea tailerrean parte hartu duenarekin solastu gara. Nintzen 2010 edo 11an alduden, eskatu zidaten hori, eta gero joan nintzenean Donostira bizitzera, 2015an edo hola, hurbildu nintzen Lugaritz kultur etxera eta proposatu nien hori egitea. Eta geroztik hori egiten dut han, Donostin, iten dira bi sesio, astapenetik, ez dakitzekatik, izan behar zen 3 hilabeteko ikastaroa eta aldiro parte hartzaleak nahi dute errepikatu, edo barnatu edo. Eta orduan 3 hilabete eta beste 3 hilabete. Eta orduan egin izan dut han, biztan da, eta jarraitzen dut, Zarautzen ere egin izan dut, eta hemen. Eta hemen gertatu dena da, egin ginitola lehen 3 hilabeteak jaz, uste dut, eta gero ez genuen errepikatu ahal izan, zaila izan zen, eta lortu dugu egitea aurten. Eta dira gutxi gora bera berdinak, zu eta beste 2 ezik edo, uste dut, berak ez du parte hartu lehenengoan, baina bai, hori da. Eta zen horako esperientzia izan duda zuretzat lehen daiziko hau? Ona, arras ona. Gainera, iruditzen zait arras aberasgarri gaudela adin guztiko jendea, hori iruditzen zait importantea gauza guztietan, eta hemen bada kriston aniztasuna, bakotxak badu kontatzeko zerbait eta gainera ezberdine, eta arras ona nik gustatu zait pila bat, etzen lehenbizko aldiek kantatzen dutena, izan dut erromeri talde bat, jo izan dut pandeta trikitixa, kantatu ere bai, baina modu hontan bai lehenbizko aldi hola, eta arras esperientzia ona.